Txapelketa aurkeztu zutenean bere buruari jarri zion lehenengo helburua lasari irabazita bete zuen Joseba Ezkurdiak. Arbiziko aurrelaria nahi zuen tokian dago bigarren urtez jarraian, azken laurdenetako ligaxkan. Hiru partido disfrutatzekoak eta ja helburua behintzat erdi beteta, ez da maila ona mateko hoi objektiboa nun, da bueno, lortu nun ez da partido matein nun, eta ligilan sortu naiz, eta bueno, oso pozin hau ez da, aber horrein ostielen alik eta hobekina preparatu partidu eta aber zaratzen den. Mikel Olaetxea atzeko atetik sartu zuten txapelgetan eta bere bizitzako aukerarik politenaren aurrean dago. Bai fizikamente, bai joko aldetiken momentu honen, puntu honen harrapatu naula, eta ni partidu irabaztean ator, kostiente izanik, pues, lehen esandako guztia ez, aurren zein dauzkegun. Mikel Barriolaren aurka jokatu gabea zen eta Ezkurdiaren aurka ere gaur jokatuko du estreinakoz. Hor aurrek aldeen bibeso zabali jartzean engoitiken ezin da ezkasi ezintzaio pasa eta bueno, ikaragarrizko ritmoa mateio. Pelota guzti gaina ikututa ibiltzeu. Josebak badaki Olaetxeak lanak emango dizkiola bere jokotik ateratzen ezpadu. Baina eta Abel ba, bike inkomodo ibiltzitun ez da, horbean jokun sartu zut, mutxuz ibiltzitun da Ola, beak irazteko asko izango ditu, ez da, baina, bueno, ni haber, nire joku eitzeko aukera baduten, velozidea sartu pelota zori, eta haber horrekin pues, mina itean duten.